Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Osasun saileko gomendioi jarraituz, gure programazioa pixka bat moldatu behar izan dugu, baina hala ere aurrera jarraituko dugu. Beraz, has gaitezen. Has gaitezen gaurko komunikabidetako azalak aztertzen. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Nafarroak osasun kalitatearen alde egiten duela dio lehenengo fasera pasatzeko. Ministerioak zuhurtzia eskatu duen arren. Gainera, Ayusoren gobernuko osasun zuzendariak dimititu egin duela azpimarratzen du gaurko Noticiasek. Argazkian, herritarren arteko lotura irudikatzen du. Iruñeko kale nagusiko bizilagunek elkartasun sarea egundu baitzuten sokekin. Horretaz gain, funtzionarioen itzulera maiatzaren 25-etik aurrera emanen dela iragartzen du. Baita Volkswagen Nafarroak astebete atzeratuko duela bigarren txanda. Manuel Carpintero, oinarrizko osasun laguntzako kudeatzailearen hitzak ere jasotzen ditu azal honek. Datorren astean berriro kontaktuen azterketari ekingo diotela iragarriz. Bestalde, eskola kontseiluak batxilergoko gelak irekitzea proposatu duela ere aipatzen du gaurko Noticiasek. Eta saizek ez duela presio fiskala enpresa ingurunera igo nahi ere nabarmentzen du. Gainera, Iruñeko merkataritza eta ostalaritzari laguntzak eskainiko zaizkiela jakinarazten du. Baita La Milagrosan konfinatuta emandako 45 egunei bukaera eman dietela ere. Bukatzeko, kiroletan, Osasuna gaur entrenatzera itzuliko dela iragartzen du egunkari honek, 56 egunen ondoren. Diario de Navarra ikusiko dugu orain. Albiste nagusiak 6.000 nafarrek ez dutela oraingoz ertea kobratzen dio, tramitazio akatsengatik. Argazkiaren bidez aldiz, Iruñean merkataritza eta ostalaritza babesten dituela nabarmentzen du. Horretaz gain, Nafarroak deseskaladaren lehenengo fasera pasatzen den ala ez gaur edo bihar jakingo duela iragartzen du azal honek. Eta Nafarroako adinekoen egoitzetan erabiltzaile berriak sartu daitezkela ere aipatzen du. Bestalde, Navarra Suma eta Bilduk foru gobernuari test guztiak eginez izana leporatzen diotela azpimarratzen du. Eta bukatzeko, gaurko edizioan, Osasunako lehen bazkidearen atzetik ibili direla ere aipatzen du azalak. Gara egunkarira pasako gara orain. Lakuak hilaren 18-tik aurrera geletara itzultzeko aukera defendatu eta aurreratu duela jasotzen du azalak. Eta argazkian, datorren ikasturterako proposamenik ez dagoela aipatzen du. Horretaz gain, Parisek deseskalada baieztatu duela jakinarazten du, ñabardura askorekin eta astelehenetik aurrera. Eta EAJak eta PSEek Osakidetzaren berrantolaketari buruzko eztabaida eragotzi dutela ere nabarmentzen du portadan. Gainera, igerilekuen egoerari buruzko erreportaia iragartzen du, eta Billy El Niñoren bere lanaz torturaz gozatzen zuen funtzionarioaren heriotzaz ere mintzatzen da. Euskal presoen egoerari buruzko kronika ere dakar gaurko garak, eta bukatzeko kulturan duela 50 urteko Beatles taldearen agurra oroitzen da, Let It Berekin. Berria ikusiko dugu orain. Goi partean, Billy El Niño torturatzailea epaitu gabe hil dela nabarmentzen du. Argazkiaren bidez aldiz, Jaurlaritzak hilaren 18an eskolak irekiko dituela jakinarazten du. Horretaz gain, Israelgo auzitegi gorenak Netanyahuri agintzen utzi diola azpimarratzen du. Eta gai aldatuz, epaileak Kote Cabezudo argazkilariari egotzitako delitu bat preskribatutzat jo duela aipatzen du. Gainera, esnearen historiaurreko arrastoaz ere mintzatzen da egunkari hau. Neolito aroko zeramika piezetan garaiko elikaduraren aztarnak topatu baitituzte. Futbolari dagokionez, lehen mailako futbolarien itzulera zalantzaz beteta dagoela jasotzen du. Eta bukatzeko, kulturan, Let It Be The Beatlesen azken diskoak mende erdia bete duela azpimarratzen du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, Maiak haur eskoletako eskaintza eskarira egokituko duela esan duela da. Horretaz gain, Labek supermerkatuko langileentzat berehalako neurriak eskatu dituela ere jasotzen du orri honek. Eta bestalde, bidezko merkataritzako erakundeek bizitza eta ingurumena ardatz dituen ekonomia eredu bat eskatu dutela ere azpimarratzen du komunikabide honek. Koronabirusa prebenitzeko gomendioak.
sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Pasa gaitezen gaurko eta asteburuko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur giroa ezegonkortu egingo da, eta iluntzean trumoi ekaitza espero dugu. Hodeitza aldakorra izango da. Goizean ostarteak nagusituko dira, eta arratsaldean zerua ilunago ikusiko dugu, bero hodei batzuekin. Goizean han-hemenka zaparrada txiki batzuk bota ditzake. Arratsaldean zaparrada trumoitsuak botako ditu, eta baliteke txingorra egitea. Zenbait lekutan zaparradak handiak izan daitezke, bereziki mendebaldean. Hego-ekialdeko haizeak indarra galduko du egun amaierarako, eta itsasertzean brisa ibiliko da arratsaldean. Temperaturan aldaketa handirik ez, kostaldean izan ezik, han apur bat igo egingo dira. Bihar larunbatean trumoi ekaitzak eta temperatura apur bat baxuagoa izango ditugu. Goizean hodeiak eta ostarteak izango ditugu, eta orokorrean ateri eutsiko dio. Arratsaldean berriro ere trumoi ekaitzetara joko du. Zenbait lekutan zaparrada mardulak bota ditzake, txingorra egin dezake eta leku askotara iritsiko da euria. Iparraldeko haizea nagusituko da arratsaldean, eta giroa freskatzen lagunduko du. Hala ere, maximoek 20 graduak haize gaindituko dituzte. Temperaturaren jaitsiera bereziki kostaldean nabarituko da. Igandean, erabat aldatuko da eguraldia. Zerua oso hodeitsu edo estalita egongo da ia egun osoan, eta euria etengabe egingo du. Prezipitazioa ugariagoa izango da ekialdean. Gainera, baliteke zaparrada handiak botatzea eta trumoi ekaitzak izatea. Ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da eta egunaren bigarren partean zakartu egingo da, bolada gogorrekin. Temperatura asko jaitsiko da, eta maximoak 20 graduren azpitik geratuko dira. Goazen orain gaurko eguneko efemerideekin. 1828ko maiatzaren 8an, Jean-Henri Dunant gurutze gorriaren sortzaile eta 1901 bakearen Nobel saria jaso zuena jaio zen. Gainera, 1884ko maiatzaren 8an, Harry Truman Ameriketako Estatu Batuetako 33. presidentea jaio zen. Gaurko egunez ere, 1906an, Roberto Rossellini zinegile italiarra jaio zen. Eta bukatzeko, gaurkoa bezalako egun batez, 1914 urtean, Paramount Pictures sortu zen. Kaixo, egunon, Koldo, zer moduz? Kaixo, Maite, oso ondo, eta zu? Bai, ni ongi ere. Zu, Nafarroako mendi federaziokoa zara, ezta? Eta zein esan dezakezu dela egoera momentu hontan? Momentua oroar, o gure proiektokin, nola? Ez, orain, konfinamendu hau dela eta deseskalada hasi dela eta... Bai. Vale. Bueno, pues gaude pizka zintzilika, hola, jendea galdezka, pillo bat, jasotzen ditugu emaila pillo bat egunero, eta jendeak ez daki nola egin, federatua direnak eta ez direnak, eta nora jun daitekeen atzo adibidez, deitu zean, klub bateko arduraduna, eta esaten zian, eske jendea joten ari Iruñatik Eskabara,
San Cristobal mendira, claro, pues, isunak jasotzen dituzte, porque, claro, ateatzen dira, nondik, munizipiotik. Udaletxetik ezin da atera, momentuz. Ordan hori da asuntoa, jendeak pesatzen du, pues, San Cristobal gure mendia da, zergatik ezin da. Eta horrela gaude pizka bat, jendeak ez da hila nola egin, eta, oso, izu, nola den, koitza bere etxean, ateatzeko momentuan ez dakigu nora, eta zenbat denbora, eta informazio gutxi, informazioa nahiko nahastuta aurkitzen dut nik, eta gure aktibitateetan, pues, claro, eskala da, adibidez. Txauriko batek eskalatu dezake, claro, badago hor, bere municipioan badago, baina halako aktibitateak badirudi oraindik ezin direla egin. Ezin da? Tenis bai, baina eskalada ez, eta zergatik, porque tenis, sokak daukal luzera da, teniseko luzera distantzia antzekoa, baina ezin da. Da oso arraroa. Bai, hori da, arraroa. Bai, orduan momentu honetan, zer da posible egitea, zer egin daiteke? Nik benetan ez dakit ere, baina egin daiteke, bai, hori badakigu, egin daiteke ibilaldiak egin litzazke gainera bi pertsona, konbibientes, eta gero kirola individuala, egin daiteke zure udaletxean lurraldean atera gabe, baina egin daiteke mendia, deporte individual bezala, kirola individuala, baina pertsona bat bakarra. Kirola bada, bakarra, individual. Eta gero hori ibilaldiak. Zerrendulakin ere, egiten da, jendeak joaten da, baina, claro, municipiotik atera hori da. Bai, baina adibidez aipatu duzuna eskaladaren kasuan ezin da, orduan kirol guztiak ere ez dira, Esaten dute ez. Esaten dute, baina ez dugu ulertzen zergatik. Karo, udaletxetik atera ezin dalako, hori bai. Baina udaletxean barnean daukat eskalako eskola daukatenek ere ezin dela esaten dute. Eta hori da guk lurtzen ez duguna. Baina, ez da momentua ulertzen. Benetan, egia esan, ez dakit, halako gauzak hain berizia direnak eta nik aurkitzen dut norma orokorra ateatzia eta gero, begira, atea bergara hemendik alden azkarren, baina ezin dugu gure kasuan hori gelditzea, baizik eta oro har zer egiten ari gara. Egiten ari gara, pandemia hau aurrera ematen eta jazta, gero izango dugu denbora. Jateko, eskalatzeko eta tenis jolasteko ere bai, ez dakit. Hori da asuntoa. Que te ponen una multa, hori da. Ez ditugu kasu bereziak tratatu gauden momentua. Eta uste duzu, uda honetan egoera normalizatu edo egingo dela, ala bapatean agian mendian inoiz baino jende gehiago ibiliko dela? Guk uste dugu federazioan udarako ez, baina ja irailarako bai, Espainiako estatuaren federazioak esan du aktibitate guztiak hasiko direla, aktibitate esan nahi dut jende askokin, antolatuak. Aktibitate antolatuak hasiko direla irailan. Eta iraila arte ez. Udaran, kirola individualan bai noski, eskalatzea seguro baietz, hasiko garela, eta halako aktibitateak, espezialidade guztiak egingo dira individualki. Baina lasterketa antolatuak, eta bulder jardunaldiak dauzkagu, baginun orain, baina pasatu dira, irailara,
antolatzen ditugun aktibitate guztiak irailara pasatu dira, hori bai. Gero, claro, depende atera leiken ala ez, gure komunitatetik ja ez dut udaletxeaz aipatzen, baizik eta komunitatea. Eta komunitatetik ateatzerik dagoen bitartean, joango gara Pirinotara bestela ez. Bestela, Nafarroan, bitartean Nafarroan gelduko da. Osea, horrela dago asuntoa. Bai. Eta uste duzu denbora hontan, mendira joan ezin izan garen denbora tarte hontan, kirolariek asko galdu dutela, forma fisikoan eta... Bueno, ez asko. Pentsa, gure kirola ez dala, ez dakit, atletismo bezala, ez? Atletismoan, goi mailako kirolariek, por cierto, goi mailako kirolariek baute tratamendu berezia, hori bai. Horiek ahal dute orain joan gimnasiora, eta horiek bai, badute berezi bat boletinean, eta bai. Baina gure kasuan oso gutxi dauzkagu, porque mendia ez da hain kompetitiboa. Orduan, jendeak kalatzen dutenek galduko dute seguro, pizka bat paradua galtzen da berehala. Ez zara mantentzen, zure paraduan eskalatzen ezagunero, baina astero bintzat bai, oiten da asko, hori bai. Baina, asuntoa da, bultatzea eta poliki forma jartzea. Gero, alpinismoa, noski, alpinismoa hemen gure komunitatean ia ezin da egin. Zara laguara juten hori bai, galdu egiten da, baina ez hainbeste. Goi mailakoek bai, nabarituko dute. Baude, olimpiko batzuk, hain olimpiadak ez dira gatatuko, datorren urteako utzi dira, baina nala ere, hori mantendu behar dira, horiek, porque, claro, 3 hilabeteko geldiera ezin da aguantatu, goiko mail hortan, hori da, bai. Eta orain, berriz pixkanaka itzultzen ari garela kirola egitera, gomendioren bat edo aholkuren bat emango zenuke? Zer esaten dute ere orain lesioak gertatzeko nahiko arrisku dagoela, inbeste denbora geldirik egon eta gero, ez? Bai, hori bai esan behar dela, porque jende hasi da de repente, de 3 hilabete o 2 hilabete etxean, ez egin gabe, korrikatzea eta kontroli gabe. Hori benetan ezin dela, gertatu dira estripu batzu, eta oso poliki joan bazara, oso. Esan nahi dut, da, prestatzen baduzu maratoi bat, lehenengo gurean prestakuntzan ez duzu maratoia egiten. Egiten duzu, 3 kilometro, 6, ero poliki, azten zara suabe ez, eta hori egin behar da, orain ere, berdintzu. Ulertzen dugu, ansia handia daukagula, teatzeko eta energia disipatzea, baina buruz egin behar da. Ez gorputzez, buruz, hori bai. Eta segurazki ere... Fundamento pizka batekin. Eta segurazki ere, hirietan bizien jendeak kriston gogoak izango ditu mendira joateko. Orduan uste duzu agian, mugak kentzen dituzten momentu horretan, bapatean mundu guztia mendian ibiliko dela? Pues bai, hori da espero duguna. Seguro, jendea hasiko dela, hori, Pirinotara juten, Nafarroan bada, edo Arrazoian bada, baina bai, ateako gara, eta gainera nola, hori bai, mugak, esan edut, nazioarteko mugak, hori, bai, denbora asko pasatuko da, hori kendu bainoen. Eta orduan, ezin bazara kanpora jun, turismo lokala egingo dugu, kirola lokala, eta bai, jendea, seguro, gainezka egongo dela mendian, bai, seguro bai. Eta agian, norbait inoiz ez bada mendian ibili, zer esango zenioke horrela, lehenengo aldirako edo?
jende berria, mendizale Bai, agian, kasualak. inoiz ez da izan, ez? Eta orain bat-batean, hasten da. Zer esan zenioke? Bueno, pues, hola, daukagu, adibidez, Nafarroan, ibilaldi markatuta sare handia daukagu. GR ditzen dugu, ez? Eta hor ez dago bat ere arriskurik, ez dago galtzerik, ez dago desnibel handirik, eta hor egin leke, hori senderismo, nahizuna, kilometro pilo bat, eta galdu gabe, eta ez dakit, hori da, eskuan daukaguna, oso hurbil daukagu hori. Zinda, ez baduzu handia ezagutzen, zara, ez dakit, iratira jun, eta iratik galdu, eta jamara algerrete, horiek, ez perdi iratik. Hori ez. Orduan, hori bat nahi bitzea, hori da, nire gomendioa. Eta hori lehenago begiratzea, ez? Ibilbideak eta ikustea benetan egin dezaketela. Bai, hori da, bakoitza bere mugak ezagutu eta muga pertsonalak ezagutu eta ibili, hori, ardentoki betetik, hori da. Bai. Eta... Bai, esan. Badaukagula, Nafarroan, suerte handia daukagu. Daukagu natura zabala eta ederra. Eta udaberrian, oso polita dago. Eta orain gauden momentua, bada, jendeak seguro kristongo daukala. Dakit Ordaiz eta jun, eta dakitigo oraino, porturaino, eta ikusi arpeako bastuloa. Hori oso pesada, eta kontu pizka batekin, azken tramoa, horri erne, ibilen behar, baina alata guztiz ere, udaberrian oso polita, oso objektibo batekin, junda etorri, kotxakin oraino jondeike, ez dakit. Badugu, gauza oso politak Nafarroan egitea eta arrisku gabe. Orduan ez da behar beste nonbaitera joatea, hemen bertan ere ibili gaitezke. Bai, suerte daukagu. Bai. Eta adibidez, mendi kiroletako lehiaketak edo lasterketak eta hoiekin zer gertatuko da? Hoi da, dena bertan bera gelditu da, dena. Hasi ginen, anulatu inbarko hau, eta gero beste bat, eta gero beste hori. Eta azken finean, ikusi ginen zintzala ezerreri. Eta orduan, bautzi ditugu, el circuito carreras, el circuito de marchas, eta dena hori, eta jardunaldiak, eta dena hori utzi dugu ja udazkenerako. Udazkenean egingo dira? Udazkenerako, bai. Orduan ez dira bertan bera gelditu, ez? Atzeratu dira. Batzu atzeratu dira, beste batzu ez. Adibidez, Camille Estrem, Belagoan Izaban antolatzen dana, hori ja beste urterako, ja anulatu. Baina batzuk, hori pasatu dira, udazkenean, ez guztia. Orduan ere egiteko aukera egongo da, ez? Bai, batzu bai, eta, pilatuko da, seguro. Badaukago adibidez, Belagoako zeharkaldi handia, hori antolatu du federazioak, enpresa batekin, Corriendo por el Mundo, ditzen da, enpresa, eta bion artean, hori prestatu dugu ibilaldi bat, Iruñatik, Belagoako terperaino, 115 kilometro, oso polita, eta gainta da, adibidez, adibidez, esan nahi dut, momentu hortan egingo dugula ziurazki aterperen inauguraketa, eta orduan nahi dugu egitea hori inauguraketa aterpekoa, eta gero kirol temporada inauguraketa, eta horrekin ez, eta oso polita da hori mantendu dugu iraian, pentsatuta ginolako egitea, eta orduan posible da, ez dago bermatua, baina oso posible da egiteko egunetan, egunero maroti batzuk borrika egiten dute, beste batzuk oinez, beste batzuk
martxa nordika, beste batzuk orientazioa, beste denetai dago espeziale guztiak, hor barruan sartuta, gure federaziokoak, eta, hori mantendu dugu. Baina, claro, lasterketa bat pasatuko dira ere, eta orduan, posible da, azte buru berdinean izatea, bizpairu, baina, horrek ez dauka, esan nahi dut muga dagoela, 200 pertsona baino gehiago ezin da, hori legez, eta orduan, banatuko da jendea. Orduan denek izango dute zerbait egiteko aukera, ez? Bai, claro, hoize, bai. Aukera pilo bat, dago dut. Bai, zeongi. Ez dakit, Koldo, zer bukatzeko mezuren bat edo zerbait aipatzea gustatuko litzaizuken? Mezua, positiboa izatea, ez? Pentsatu hori gauden momentuan, larri ari gara, noski, baina, ez dakit, ezin dugu besterik egin, eta orduan, itxoin, eta etxean kirola egin, oain ikatea gaitezke gainera, eta jode egitea, zenderitmoa oso polita dagoela, orain mendia, oso, lorez beteta, eta zergat gelditu etxean, gure horaria eta guztiak noski kontuan hartuta, baina atera, eguzki hartu, eta humore honez, eta aurrera, etorriko kirola normala, gure kasuan gainera, hori, hirian egiten da, aldatu egiten da asko, eta la nueva normalidad ez dakit noraino duko den, eta ze motako normalitate berria izango den. Baina mendia berdina izango da. Gure kasuan oso gutxi aldatuko da. Así que aurrera ateatzia. Mila esker, Koldo gurekin hitz egiteagatik, eta hurrengora arte, ongi izan bitartean. Zuri, Vale, mila esker, eta venga, haupa, txaloa telebista. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo, egunon, Iñaki, zer moduz? Egunon, ongi hementxe. Zu, Ela Nafarroako kidea zara, ezta? Bai, Ela sindikatu Nafarroan azterketa bulegoko kidea, eta, bertan, politika zelari dagokion gai guztiak eta jorretzen ditugu, bai. Eta azken boladan, suposatzen dut, asko begiratzen ari zaretela, erteen kasuak, langabezia tasa eta guzti hori. Zer komentatu dezakezu, zein da egoera? Azken aldian, gizarte guztia bezala guri ere lana goitibera aldatu zaigu, dena aldatu da, eta azken finean guk ikusten duguna da, edo lehentasuna ematen diogu osasun publikoari eta osasunaren krisi honi, ez? Eta osasuna lotuta dago ere ekonomiarekin, lotuta dago ere enpleguarekin, lotuta dago ere langabeziarekin, eta ez dira askotan esaten den bezala, kontraiarritako bi gauza bezala, ez? Edo osasuna edo ekonomia aukeratu behar da, askotan dikotomia horretan jartzen ari dute, eta guk uste dugu hori ez dela erreala. Izan ere, osasunik gabe ez dago lanik, ez dago ekonomiarik, eta ez dago. Beraz, gure ustez, lehentasuna emartzaio osasunari, jendearen osasunari, langileen osasunari, enplegura eta lanera joaten diren guztiek beharrezko neurriak hartuta izatea, eta azken finean ere bai, krisi honek guztiak erakutsi digu, erakusten ari da, zeinen garrantzitsua edo garrantzitsuena, zaintza dela, eta askotan, baina arte gizarteak behar bezain
edo behar adinako rekonozimenturik ez duten enplegu horiek, zaintza lanako enplegu horiek, garbiketa, zaintza, pertsonen zaintza, osasuneko enplegu horiek direla azken finean bizitzarako funtsezkoak direnak. Bueno, dena den, orain krisi honen ondorioz konturatuko ginen, ez, horretaz? Bai, espero dugu, ikaspen asko ematen ari da, ez, krisi hau da, eta espero dugu ikaspen horietako bat hori izatea, eta horrek bere eragina izatea ere bai, egiten diren politiken eta diren erabakitan, ez, baina tamalez, ikusten dugu orain arte Nafarroako gobernuak adibidez ez duela bide hori hartu, ez, izan dugun ikaspen horietako bat ere bai, bada Nafarroako gobernuak ekonomia eta bat ere patronalaren interesak lehenetsi dituela osasun publikoaren eta langile osasunaren aurretik. Eta hori ikusten da, adibidez, ostegun santuan merkatarita irekitzeko baimena eman zuelako Nafarroako gobernuak, edo beste alde batetik ez da holako Nafarroan enpresa bakar bat ere, inolako isunik edo inolako itxi behar izan duenik, osasun neurriak bete zituelako, eta hainbat salaketa jarri ditugu guk enpresetan beharrezkoak diren neurriak ezartzeagatik. Ez beraz, ikusten dugu langileon proposamenak ez dituela aintzat hartzen Nafarroako gobernuak, baina bai ordea patronaren proposamenak edo patronaren interesen alde egiteko erabakiak hartzen dituela. Bueno, hori pasatutako egoeraren inguruan ez, eta orain, etorkizunari begira, zen neurri uste duzue hartu beharko lituzketela? Esan dakoa, lehenik eta behin osasuna bermatu, osasunerako beharrezkoak zerbitzu publikoak bermatzea eta osasun publikoa bermatzea eta horretarako behar adinako bai giza baliabide eta bai baliabide materialak ezartzea eta hortik aurrera ekonomia eta enplegurako behar adinako neurriak hartzea. Ikusi dugu azken hilabetetan langabezianeko 18 igo dela Nafarroan, 40.000 pertsona baino gehiago daude langabezien izena eman, eta horretaz gain 56.000 pertsona daude ere bai ERTE baten ondorioz lanik egin gabe, eta beraz ikusten dugu krisi ekonomikoa ere hor daudela, ez da krisi ekonomikoari ere daukan garantzia eman behar zaiola. Guk honen aurrean ikusten duguna da arrisku bat, eta da arrisku hori da 2008ko krisian gertatu zen berdina gertatzea. Hau da, krisi baten ondorioz hartzen diren neurriak edo hartzen diren erabakiak ez izatea langileen aldekoak edo gizartearen gehiengoaren aldekoak baizik eta kapitalaren eta enpresarien aldekoak. Ez 2008an bankuak erreskatatu ziren eta jendea eta langileak eta pobrezia asko igo zen, eta guk esaten duguna da orain neurriak hartzeko garaia dela, baina neurri horiek neurri sozialak izan behar direla, ez? Eta horretarako egin ditugu gure proposamenak, Nafarroako gobernuari helarazi dizkio gure proposamenak bai enplegura bueltatzeko proposamenak eta bai izan beharko lirateken hartu beharreko neurri horiek, eta ikusten dugu, lehen esan dudan bezala, proposamen horiek ez direla aintzat hartzen, eta bai ordea patronalaren eta kapitalaren interesaren aldeko erabakia. Eta zeintzuk dira horrela egin dituzuen proposamenen artean nagusienak edo baten bat aipatzearren? Azken finean guk garrantzia ematen diogu bizitzarako funtsezkoak diren sektorei, ez esan dana. Adibidez, garbiketako sektorea edo elikagaiarekin zerikusia duten sektore guztiak oso sektore prekarizatuak dira eta dira bertako langileekin eta bertan egiten diren edo produzitzen diren sektoreak dira. Guk uste dugu hauek indartu behar direla, hemen enplegu berdeak edo inguru gutxagarriak eta kaltegarriak ez diren enpleguak sortu behar direla, eta horretatik jotzen dugu, ez alde horretatik. Enplegu hauetako lan baldintzak gehienak emakumeek egiten dituzten lanak dira gainera, eta horre ere soldatarrakala modu horretan ere berdindu behar da, eta azken finean guk esaten duguna da lehenetsi behar direla enpleguak bizitzarako funtsezkoak direnak, ez? Esaten duguna. Zaintza lanak, garbikuntza, elikagaia, bertako enpleguak, bertara produzitzen direnak, eta azken finean
bueno, ikusten dugu ere industrian edo autogintzan edo horrelako sektoretan krisia handia den bitartean, beste sektore hauek ere lankak askatu dezaketela eta hauen alde apustu egin behar dela. Eta gero ere, aipatu duzu eta egun hauetan komunikabideetan ikusi dugu, Nafarroako langabezia tasa edo nahiko hazi dela, ez? Dena den, hau nolabait espero genezaken zerbait izan da, ez? Kontutan izan da zein izan den egoera, baina uste duzu nolabait, ebitatu edo ekidin zitekela hau gertatzea? Bai, azken finean, uste duguna da Nafarroan erabakiak berandu hartu direla eta hartu beharreko erabaki asko ez direla hartu, ez? Hori da guk egiten dugun kritika eta zergatik. Esan duan bezala Nafarroko gobernuak lehenetsi duelako enpresen interesa langileen edo gizartearen interesaren aurretik. Eta hori adibidez ikusten da, Pedro Sánchez, Espainiako presidenteak oinarrizkoak ez diren sektoreak ixteko erabakian zuenean, Txibite Nafarroako presidentak esan zuen, hori Nafarroan nolabait ere aldatu nahi zutela eta malgutu egin ditura Nafarroako, ez? Eta horrek ere bai erakusten digu, Nafarroako gobernuak, Nafarroako autogobernua edo Nafarroako politika egiteko aukera hori bakarrik erabili duela enpresarien alde eta ez adibidez, lehen esan dudan bezala, ez? Osasun zerbitzua edo zerbitzu publikoak indartzeko garaian edo garai horretan ez du autogobernurik nahi, baina bai ordea enpresarien alde erakoan, ez? Eta hemen ikusten dugu, azken finean ekonomia lehenetsi denean horrek suposatu dela langile asko lanera joan behar izan dela beraien osasuna bermatu gabe eta horrek ere bai suposatzen du askoz ere pertsona gehiago kutsatzea eta azken finean, gaixotasuna gehiago edatzea, ez? Eta horrekin lotuta ere badaude hartu beharreko neurri sozialak, uste du orain arte hartu diren neurri sozialak ez direla nahiko izateri, eta horrek erakusten dut adibidez, langabezia ehuneko 24 igo da azken urtean, eta ez da horren adinako neurririk hartu, ez? Jende asko dabil, lanik gabe gelditu dena, eta kontratua erte batengatik eten daukana, eta diru sarrerak asko murriztuta dauzkana, eta ez duena bizitzako adinako diru sarrerik, eta horren aldeko erabakiak gobernuak hartu dituenean oso berandu etorri dira, eta ez dira nahikoa. Hala ere, estatu mailan Nafarroaren kasua ez da, larritasun gutxienekoa duena da, izan daiteke agian. Esan nahi dut, agian, gauzak ez dira hain gaizki egin, konparatzen baduzu inguruko egoerarekin, ez? Badirudi hemengo langabezia tasa ez dela hain altua, beste tokitan bezala. Hemen langabezia tasari bakarri begiratzen badiogu, lehen ere estatuan baino bajugoa zen. Beraz, neurri bajugotik heldu ginen, eta langabezia tasa agian ez da estatuko beste zenbait tokitan adinakoa, hori horrela da. Horrek ez du esan nahi, dauden enplegu prekarioak edo hemengo egoera ona denik. Azken finean askotan esaten da, ez? Gezurrak esateko hiru modu daude, gezurra esan, egi erdia esan edo estatistikak erabili. Eta hemen ere bai estatistika horretarako askotan erabiltzen da, ez? Eta zeinekin alderatzen dugun helburua ere bada beste kontu bat, ez? Azken finean, gu baino okerragoak dauden, beste lurralde batzuekin konparatzen dugun helburua beti izango dugu ongi gaudela, baina Europako gainontzeko herrialdeekin konparatzen badugu Nafarroako egoera, ikusten da Nafarroa Europa mailan azken postuetan dagoela eta langabezia altuenetakoa dela, ez? Europa mailan soilik ez da Espainiar estatuak, Italiak eta Greziak daukate langabezia tasa altua. Beraz, hemengo egoera ez da ona langabeziari dagokionez eta horretaz gain ere, enplegua dutenek nolako egoera daukate eta prekarietatea da nagusi egoera horretan, eta hori asko ikusi da orain osasun neurriak hartzerako garaian, eta beste alde batetik ere langabezian daudenek nolako egoera bizi dute, ez? Zenbatek dute prestazioa, zenbatek dute langabezia saria, eta ez daukatanek ere bai zenbateko diru sarrera dauzkate bermatuta, ez hori ikusi behar da, eta guk uste dugu azken finean askotan erabiltzen dela langabezia tasaren datu hori egia ez den
argazki bat emateko edo irudikateko. Eta orain Europa aipatu duzula, zein iruditzen zaizu, zer herrialde iruditzen zaizu dela eredu ona lan politikei dagokienez? Bueno, lan politikak azken finean interesak bezalatzen dira, ez da oso argia da eta oso oinarrizkoa da, enpresariek interes batzuk dauzkatela eta langileok beste interes batzuk dauzkagula, ez? Ez da egia denak askotan esan den hori, ez? Deno batera egin behar dugu, dena bat dugu erdinean gaude, hori ez da egia, azken finean enpresaria diru gehiago irabazteko langileok gutxiago irabazte behar dugu, edo langileok gure lan baldintzak okertu behar ditugu, ez? Horrela bai sartu nuke adibidez, elkarrizketa sozialak beti mezu hori bihar izan ditugu, eta guk oso argi daukagu elkarrizketa sozialaren bidez ez dugula lortuko guk lortu nahi ditugun lan baldintzak, guk uste dugun bizi maila ez dela lortuko elkarrizketa sozialaren bidez. Horregatik hain zuzen ez, azken finean langileok enpresarien aurkako interesak ditugulako. Beraz, zein dira interes horiek bermatzen dituzten gobernuak, momentu honetan, izaten da ez, azken finean, Europako arraldeko estatuetan gizarte babes altuagoa da egualdekoetan baino hortaz harago ere bai ikusi behar da gobernuek, ezkerreko nahiz eskuinekoek erabaki hartzen dituzten, eta are gehiago erabaki hartzen dituzten horrelako bizikoera baten aurrean, ez? Eta aipatu duzu elkarrizketa sozialaren bidez, ikusten duzuela ez dela ezer lortuko edo, eta zer proposatzen duzu edo, zein izango litzateke bidea? Alde batetik, esan behar da, elkarrizketa soziala dela UGT komisionez eta nazionala eta gobernuak elkartzen diren maiori, eta horretan azken finean irudikatzen dutena beti da esatu dena, ez? Denok interesan komun batzu dauzkagu eta denok alde egingo dugu. Eta hori gezurra da. Dauzkagu interes berdinak eta azken finean elkarrizketa sozialak balio duen gauza bakarra da bertan parte hartzen duten eragileek ekonomikoki aurrera atera izateko. Hori da bere helburu bakarra eta helburu hori betitzen. Hortik aurrera nola lortzen dira langileen aldeko lorpenak. Guk argi daukagu mobilizazioaren bidez eta antolakuntzaren bidez lortzen direla, ez? Guk ela sindikatuak horretan jarduten du, jendea eta langileak mobilizatzen eta aktibatzen, eta azken finean guk argi daukaguna eta ikusten duguna da langileak antolatzen diren enpresetan eta langileak antolatzen diren sektoreetan lan baldintzak asko hobeak direla, elkarrizketa sozialari euren baldintzak edo elkarrizketa sozialaren eskutan euren baldintzak dituztenak edo antolatzen ez diren enpresa eta sektoretan baina. Orduan azken finean, garrantzitsuena, enpresa barruan ez, langileak nolabait antolatzea izango litzateke? Bai, hori da gure enpreseta ez dago inolako sekreturik horretan, adibideak mila daude eta realitatea ala da, ez? Non daude lan baldintzariko benak? Normalean edo historikoki sindikalizatu eta prokatzen den enpresa eta sektoretan. Eta hori da, bultzatzen duguna, sindikatua horretarako tresna bezala bertzen dugu eta gure jarduera horretan data. Orduan orain, garai zailak datozela dirudien honetan, uste duzu hori dela gakoa? Argitago, bai Espainiar estatuko eta Nafarroako gobernuko politikak ez doazela guk nahiko genuken bidetik. Hori argi dago, baina arte hartu diren erabakiengatik eta aurrerantzean hartuko dituzten erabakiak edo hartuko duten bidea zein den ikusita. Beraz, hemen borrokatzen beste biderik ez dugu. 2008an gertatu zen, 2008an lehendabiziko fase horretan bazirudien zenbait neurri sozial eta zenbait langileen aldeko neurri hartuko zirela eta ondoren ikusi genuen ez neurri hartu ziren, ez? Bankuak erreskatatu ziren, bankuei diru pila bat eman zitzaien sekula bueltatuko ez dutena eta langileak eta jendearen gehiengoa bertan bera utzi zen eta pobrezia asko handitu. Orain, hartzen ari diren bidea hori da eta hori ekiditeko modu bakarra guk uste dugu dela gizarte aktibatzea eta mobilizatzea ez daukagu beste lako tresnari
eta hori da, azken finean daukagun aukera bakarra eta daukagun, gure interesa defendatzeko daukagun modu bakarra. Eta zuk nabaritzen duzu langileak eta jendeak kontzientziatuta dagoela honekin, ala 2008an gertatu zena pixkat ahaztuta bezala gelditu dela? Hori azken finean gure lanare bada, sindikatu lanare bada jendea kontzientziatzea, eta jendea horretara bultzatzea eta horretan gabiz, eta azken finean hor adibidean residentietan oraingo krisi aldi honek eta osasun krisi honek izugarrizko eragina izan du, bai bertan bizi diren pertsonengan eta bertako langileengan, eta residentziak uste dugu oso erakusle ona, ez? Azken finean zaintza lana egiten delako bertan, oso lan baldintza prekarioetan, gehienak emakumeak dira, eta bai erresidentziak dira azken aldian borrokan eta euren lan baldintzen eta batez ere zerbitzua hobetzeko alde borrokan ari diren sektore bat. Eta uste dugu hori dela bidea. Hainbat eta hainbat erresidentzietan adibidez Bizkaian edo Gipuzkoan borrokan orain ari dira horretan, eta borroka horrek bere emaitzak ematen ditu, batez ere ematen den zerbitzua eta bertan dauden jendearen bizi kalitatea hobetzean, hor borrokaren gako bat ratioa egitea, hau da poliar kopuruarentzako zenbat pertsona dauden zaintzeko, eta baita ere bertako lan baldintzak hobetzeko. Beraz, uste dugu, badaudela adibideak, badaudela bideak, eta azken finean sindikatuen lana ere hori bada, jendeari egia kontatzea, eta azken finean realitatea nahiko berdutena, baina realitate hori azaldu behar da, eta horren aurrean gure errezeta borroka da, eta horretarako badaude adibideak, eta borroka egiten denean, lorpenak ere etortzen direla. Ez dakit orain, bukatzeko zerbait aipatu nahiko zenuken, edo mezuren bat bidali horrela zerbait faltatu den komentatzeagatik? Azken finean aipatu dudana, hau uste dugu krisi honetatik ezin garela atera 2008an atera ginen bezala, eta hori aldatzeko momentua orain da, orain hasiko dira horretarako neurriak, eta guk borrokatu behar dugu neurri hori ahalik eta sozialenak izateko eta ahalik eta langileen aldekoenak izateko. Egia da, krisi ekonomikoa handia dela, gogorra izango dela, eta horren aurrean borrokatu beharko dugu, eta azken finean, pobrezia eta desberdintasun sozialak txikitzea izan daiteke bide bat, edo pobrezia eta desberdintasun sozialak handitzea izan daiteke, ez? Eta guk osarri daukagu baina alde borrokatuko dugula, eta horretarako tresna da gure sindikatu. Mila esker, Iñaki gurekin hitz egiteagatik. Eskerrik asko zuei eta nahi duzuen arte. Ongi izan bitartean. Berdin, egizkor. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo, Paula, zer moduz, zaude? Kaixo, eskerrik asko nirekin kontatzeagatik. Zuri, gurekin hitz egitea onartzeagatik. Zerain, bigarren batxilergoan, egonda, suposatzen dut ikasten zabiltzala egun hauetan? Bai, ikasten berez, ez digutuk jarriko hirugarrena eta azterketarik orduan, ikasten hasiko naiz gobalaretarako eta selektibitateraako, baina hori, berez egunerokoan ermaritugu lanak eta
Eta nolakoa izan da azken 3 hilabete hau? Bueno, pues nahiko arraroa, nik uste dut guztientzat arraroa, baina bereziki guretzat igual, pues bagenituen auditorios 5ak eta hori jarraitzeko gauza asko, eta orain etxetik hasieran izan zen pixkat arraroa, baina orain nik uste dut ohituta dagoela eta hori, hobeto, orain hobeto. Eta orain ohituratu zarela, nahiago duzu modu honetan ikasi, pixkat zure kabuz eta etxetik, ala faltan botatzen duzu eta uste duzu gehiago ikasten dela berez klasera joaten? Egia da zientzitako arloak eta ikasgaiak zailagoa dela gure kabuz ulertzea, azkenean asko behar direlako, baina lanak egiteko eta horrela bai direla egin gure kabuz, baina nahiago dut klasiko giroa eta klasika joatea egia esan. Orduan uste duzu, ai ama, barkatu, itxaron, Bueno, deituko dute orain ondokora, baina ea ez zuten berriz deitzen. Bale, bueno. Ai ama, ez duzait zer galdetu dudan? Bale, bai, erantzun duzu, ez? Eta gero sonatu du timbreak. Bale. Osa, justo zati hau mozteko. Vale. Ai ama, txaron, Me ha trastocado, orain nago, en plan. Lasai. Orduan uste duzu etorkizunean ikasketak ez direla online egingo, ala pixka bat moldatuko direla eta agian bien arteko mix bat egingo dela? Etorkizunean, esaten duzu urren urtean edo... Bai, bueno, orain, ea... Bai. Bueno, pues, ezin bali magara klasea joan, igual hasi behar gara horrela klaseak ematen, baina ez dakit, nik nahiago dut klasera joan. Daukazu irakaslekiko kontaktu zuzena, eta bazai lagunekin eta horrela, eta nik nahiago dut. Ez dakit errengoa den horrela, baina nik uste espero dut ez egia esan. Eta hurrengo urteari begira, zer ikasi nahi duzu edo zer baduzu pentsatua egitea? Segurazki ikasko du psikologia, baina, benetik, badago selektibitatea eta arabera, ea nola hartzen didaten, baina nire asmoa da psikologia ikastea. Eta Iruñan ikasi gelditu nahi duzu, ala pentsatua duzu kanpora nonbaitera joatea? Gustatuko ditzaidak kanpora joatea, baina azkenean, hemen egonik karrera, eski hemen edatuko naiz. Dut eta hartzen badiate. Eta uste duzu zailtasunak egongo direla hurrengo urtean kurtsoan normal hasteko? Espero dute, baina nik uste dut baiet. Azkenean, badirudi uda arraro izango dugula baita, eta kurtsoa irailean hasita, igual bai. Eta igual hasi behar etxetik eta baina, espero dugu. Eta horrek agian urdurintasun puntu bat edo ematen dizu. Ze azkenean aldaketak ez suposatzen dut, asko suposatzen duela, baina gainera ez jakiteak nola hasiko den kurtsoa edo zer gertatuko den. Ni horrekin lasai nago, orain nago pentsatzen gehiago selektibitatean eta kurtsoan eta median, baina, bai, hori harko nahi segurazki. Eta selektibitateari begira, nola sentitzen zara? Oraindik ez nago oso konstiente horrekin, dugulako ekaina bukaeran, baina, badirudi jarriko izkigutela errestasunak eta ereduak laburtuko dituztela edo, aukera gehiagoren artean aukeratuko dugula, eta horrekin lasaiago. Izango delako, badirudi izango delako errezago, baina, beti dago lentasun pixka bat eta tentsioa, baina, ondo. Eta orduan, pentsatu duzu agian ezakit ikasteko modua edo aldatzea kontutan izan da malguagoak izango direla, ez, azterketetan? Claro, kendu dizkigute gauzak, adibidez historian, ikasbehar dugu gutxiago, orduan, prestatuko dut hobeto, eta beste ikasgaietan baita. Laburtuko
gustu ikasteko, baina nik uste dut gainera guri atzeratu digutenez, pues, izango dugu denbora gehiago ikasteko orduan hobeto. Eta orain etxean zaudela, esango zenuke denbora libre gehiago duzula, ala berdin denbora pila bat pasatzen duzula klaseko lanak eta bar egiten? Egia da, hasieran bidali zizkigutela lan asko, baina gero handia, pues, eta orain hori, eta bai daukagu denbora gehiago gauzak egiteko. Azkenan ez ditugu arratsaldeko extraeskolarrik, ez da gauza horiek orduan, pues, bai, aspertzeko denbora baita, baina, bueno, pues, beste gauzak egiteko denbora baita. Orduan, lehenengo momentuan, bapatean zer hasi ziren agian gehiegi exigitzen bezala irakasleak? Bueno, nik uste dut ez egitela oso ondo nola eraman guztia, ez gaituztelako inori horrelako gara batetarako prestatu. Eta gara, hasieran izan zen lan asko, entrega asko, baina orain lasaiago gainera 15 bukatuko dugu kurtsoa, eta nago izkimute nota, orain naude lasaiago. Eta hasieran kexatu zineten, ala esan zenieten agian gauza gehiagi ari zirela bidaltzen? Ez dakit, uste dut jendeak, bai gure artean esaten genuen, baina bai, esan genien aki. Asko, eta nahiago genuela, hobeto egin, azkenean, lan gehiagi izanik, egiten bilako azkarrago eta okarrago, eta azkenean gure nota jokatzen gaude orduan. Bai. Eta klasekideekin harremana mantentzen duzu? Egunero hitz egiten duzue, ala pixka bat banandu zarete, hau eta gero? Ondo. Ez garela elkarri ikusi, baina, bideo behiak egin ez eta horrela, eta denbora gehiago den mugikorrarekin, eta gure artean gehiago hitz egin dugu. Baina adibidez, talde lanak eta horrela ez dituzu egiten, ala baita ere? Orain? Bai, momentu. Edo kurtsoan zehar. Orain, egoera honetan etxean egon da. Ez. Dira banakako entregak normalean. Nota jartzeko, eta horrela. Baina, batzuetan elkarren artean laguntzen gara, baina entregak eta horrela banaka. Egiten ditugu. Eta kontuan hartzen dute agian egon daitekela jendea, ez dakit, egun batean interneta ez doala, ala ez zinduela ordenagailuarekin egon, halako kasuak kontutan hartzen dira ere? Bai, abia da, igual norbaitek esaten duen garraizuetan, baina bai. Arazo bat bali badago entrega batzuekin, horrela izan dugu matematiketako bat, eta lagun bati ez zitzaion kargatzen, eta esan dio eta jasa, arazorik gabe gauzagiekin. Orduan, ulerkorrak dira ez, irakasleak ere, eta badakite batzutan ez dela posible. Bai, horrekin, bai. Azkenean, igual norbaitek dauka wifi txarragoa nire kasuan bezala. Eta bera, baina, badakite eta, bai, sin más. Eta uste duzu, orain kurtso hontan, oraindik aukera izango duzuela ikasgeletara itzultzeko, agian selektibitatea baino lehen, zalantzetaz hitz egiteko edo, ala uste duzu ja hori ezinezkoa izango dela? Badirudi baietz, ez dakit, daude iturri batzuk esaten dutela bueltatuko garela 10 eguneko batean, ez dakit, ekainean edo, selektibitatea prestatzeko, baina ez dakit, nire uste dut baiet, azkenean, aurtengo urtea da ikastolako azkeneko urtea eta gustatuko ditzaidak egia esan. Baina ez dakit posible izango den jende asko garelako eta azkenean distantziak mantendu badira, ez dakit, baina espero dut baietz. Orduan ere gustatuko litzaizuke nolabaiteko agurra ematea ez ikastolari? Bai, ez du egin graduazioa, ez dakit egingo dugun, baina, igual irailean edo, baina baita, hori daukagu pendiente. Orduan, orain posible ez bada ere, posible denean itzuliko zara nolabait etapa hori ixteko eta agurra emateko ikastolari? Bai, uste badigute bai, ez dakit, berez lagunak ikusiko ditut orduan.
Orduan, pendiente egoten zara ez, albisteetan ea ze berrikuntza edo ateratzen dituzten arauetan. Bai, pasatzen dituzte lagunek berri asko eta, batzuetan egia egiazko, guztiz egia, baina, batez ere, kaso egiten miet gurasoek bilatzen dutenari hori izaten delako normalean fidagarriagoa. Ez dakit orain bukatzeko mezuren bat bidaltzea gustatuko litzaizukeen edo zerbait aipatzea? Espero dugu uda normal bat izatea, ea lagunekin geratzen ari garen, ea planak egiten alditugun, eta batxilergoa lehenengoko ikaslei lasai egoteko, bigarren batxilergoa zaila dela, baina pasatzen dela, eta uste baina azkarrago, eta hori, lagunak usteko dugun, eta hori. Mila esker, Paula, gurekin hitz egiteagatik, eta ea laizter itzuli gaitezken normalitatera guztiok. Eskerrik asko. Bitartean, animo ikasketekin eta zorte on selektibitatean eta guztiekin. Mila esker. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaztezulok egunero zulotik zuzeneko elkarrizketak egiten ditu eguerdiko 12 Instagram bidez, eta gaur Formol konpainiarekin izan da. Berria aretoan gainera Euskal sortzailei eskaintzen diete egunero tartea. 2 saio egiten dituzte, lehenengoa goizeko 10etan eta bigarrena arratsaldeko 6etan. Horretaz gain, jaso musikaleko ikasleek Julian Jantzi elkarrizketatuko dute gaur arratsaldeko 6etan haien Instagram kontutik. Eta bukatzeko, eta gaur ere, arratsaldeko 6:30 gaztetxoentzako etxetik etxera online bertso saioa eskainiko dute. Eta orain, saioarekin bukatzeko bideoklip batekin utziko zaituztegu. Mila esker, hor egoteagatik eta bihar arte. Osasua Gilgan, ez da keiare zuan, ez da Erik B, ez da Rakim, edo Lorin Hill, autosatiro Machine Gun, jota bartan hilan, aldatu berriro pila, bere rapa egiten da txina, horregatik ainugaria da rima, ez nazi izango fina, du mila, beraz aurreratuta zurrupatu za, hemen izango bazina, egongo zinateko testimu, bila, fraseatza, bila, tira berdin da dina, da rapazina, hemen espazioko misila, abiatzen azkarrate xila, mira, norbatek idatzi dut intako riziskinan, altzasuko guardia zibila, tira, nere motxilan daramat 1000 bala, baino uste dut bigarren atalan sartuko dizkizu dala, hemen ez dako mezu arkiri, baino bat azpada batzutan begire horreratzera bestera botara, Drakula bezala emoten dut ikara, agontzun da gero galtzen dut ziparra, panora misene da beak ikaran, botata gero noa gudara, botata gero noa gudara, botata gero noa gudara. Jo zaitezte pikutara mintzen zaretenak, popatik hartzera denak, hau da nere jaia, nere sarrera, nere mingaina, nere izaera, baituta dako sistema, indarrez, lotuta nire logelan, negarrez, badaki nahi duzuela,
baina ez dizuet emango Satiro, Euskal Herriko rapan burutxa Betitularra irakurtzean egingo dizuet bar Bilbon euria barra bar, ni bar Zuek izkutuak tip, Rodolfo Ares Ez dago tramparik hemen, ez ditu sekulan beste letrak abesten Eusiak imitatzen, karaokea egiten, tipo gaixo Kuku, revolta permanent Hemenako zerutik egan egiten, sua botatzen, iritik irten Abade horiek ez dakite, jenkorik ez dudala penoak gian Nacho de Felipe Satiro satelite, bisitan azazu planeta batenako bizitzen Jende bitxia biltzen, hemen Instagrameko poseroak ez dira kabitzen Nik ere nahi duke diru pilo lehendakaria baino gehiago harina Soaten astiro, baina nas bat ere serio, zer remedio txiro Lehenengo kasillara bueltan berriro Nik ere nahi duke diru pilo lehendakaria baino gehiago harina Soaten astiro, baina nas bat ere serio, berriro Txiro, baina bueltan ez da Joko bat besterik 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 ez da Ez da Besterik ez da